Gonzalo naiz, Bartzelonakoa naiz, eta etorri nintzen ona bizitzera duela 15 urte. Ni egon naiz bizi osoa bidaiatzen eta hiri batera joaten nintzenan ikasten nuen pixka bat bere hizkuntza edo suahili ikasi nuen pixka bat, pixka bat, moldatzekoan pixka bat. Eta nire ustez da errespetu keinu bat. Eta gehiago ezagutzeko hemengo jendea, hizkuntza ez da bakarrik hizkuntza. Badu barruan gauza pila bat. Batzuentzat ere, inbidia puntu hori, ez? Begira, etorri da kanpotik eta ikasi duguk, baina, lehenengo egunetik saiatu zen euskaraz egiten. Lehenengo egunetik, hemendik atera, eta jak kalean saiatu zen euskaldunekin euskaraz egiten. Jesus, Maria eta Jose. Ez du atertzen, Gonzalo. Bueno, lasai. Ez daukagu aterperik herri honetan? Bai, ni etxean. Begira, izan daiteke. Orain zure etxean dira joanen gara. Bai, zua piztuta dago. Gainera. Gainera, sukaldea. Listo. Berriztu genuenean etxea. Bai. Kendu nahi zuten zua, sukaldea. Ez da pentsatu, Ez da pentsatu. Hori da bizia. Claro, eta horrek xarma ematen dio. Xarma eta sukaldatzeko. Claro. Urtean, duela 4 urte argindarra joan zen, eta egon ginen 2 egun. Argindarri gabe, karo. Sukalde elektrikoa baduzu, ezin duzu sukaldatu. Eta ni, pizten nuen dena... Eta tortzen ziren dena zure etxera bazkaltzera egoz. Hori da. Normalean jendea badu... Bai, ez? Badu sukaldea, batzuk ez, orduan. Claro. Edo ateratzen duzu bocadillo de chorizo Pamplona? Takitxo, todo frío. Bai, ez? Edo campingas txiki batekin zerbait egin. Bai, batzuk, bai. Horrela egiten zuen. Zer da, hori zure etxea, Gonzalo? Bai. Ederra, Bai, polita da. Bai. Berriztu genuen teilatua. Bai. Bueno, teilatua ongi egonik, nahiko? Bai. Listo? Lo egiten dut goian, gainera. Begira. Bai, ganbaran, hori, zapaian. Bai. Orduan zuepelera sartuko gara? Venga, pixka bat. Nik eskertuko dizut. Venga. Gonzalo, zure sukalderaino sartu nozu. Bai. Sutondora esan diazu eta sutondora karri nozu. Bai. Beroa egoteko. Hori da. Bai, eta goxo dago. Zure zaletasunei buruz galdetu nahi nizun. Esan didazu lehen argazkilaria zarela. Hori da. Gehien bat natura, ezta? Daukazula zure... Bai, baina egin dut denetarik. Ezkontzak, reportajeak, bai, denetarik. Baina gaur egun ere bai? Batzuetan bai. Egiten dut pixka bat denetarik. Musikaria naiz ere bai. Nekazaritza egiten dut ere bai. Nire janaria prestatzeko, orduan pixka bat denetarik. Autogestionatzen zara. Hori da. Ez? Bai, zure elikadura zuk sortzen duzu orduan. Bai. Egon naiz oilaskoak akatzen,
Jo, zerriltzea esan diazu, baina oilaskoak ez. Ez Oilaskoak orain, ere bai. azken aldian, utzi nuen txerrikiak, bestela muturra ez den da. Eta orduan esan zuen, bueno, orain haragi zuria ere bai. Bai, azken aldian bai. Ezten ditut 20 oilasko eta gero truke egiten dut hemengo abeltzain batekin, bera patxi da, patxi antxorena eta trigo limpioko kidea da, eta trukea egiten dut berarekin, eta ematen dizkiote oilasko batzuk eta berak niri, normalean behia, behi txuleta. Behi txuleta nahi ditut dakarrik. Bai. Haragi pikaturik eta ez. Bai, eta nekinean nahiko barazkiak, nire haragia, untxi batzuk jartzea falta zaizu. Ez da behar. Ez da behar. Ez da behar. Baratzak ere nahiko ematen dizula ere ikusi dugu. Bai. Denetari daukazu. Bai. Eta gauza bitxiak ere bai, jende ez du ezagutzen. Bai. Zer adibidez? Erbi daikon, da japoniarra. Hori aipatu duzuna? Bai, hori da. Edo gero, eneldo, ez dakit euskar nola esaten den, begiratu behar dut. Eneldo, albaka, ere bai, gero kontserbak prestatzen ditut hemen etxean, urte osorako. Hauzu prestatua da? Hori da. Eta hori da gauza bitxia. Orain, pilpilean dago, saltzen da nahiko garestia da denda ekologikoetan. Bai. Eta da edari bat hartzituta. Hartzituta? Bai. Hartzituta? Hori da. Zer hartzituta? Ardoa egiteko, bai. Hartzitu behar dituzu mostoa, osea, matxeko sukua. Bai. Baina hemen... Hori zer da, gazteleraz fermentar esaten dena? Hori da. Bale. Hori da, edari hartzituta. Eta egiten da hemen, dago bitxo bezala, bakteria eta legami komunitatea. Komunitatea, bale, horrela utziko dugu. Eta hori hartzitzen du tea. Te bat, azukrea edo melazarekin. Eta bigarren hartzidura prestatzen duzu botila batean. Oraino jartzen duzu te hori hartzituta, eta gero matxaren zukua edo zagarren zukua, fruitaren zukua. Eta egiten da fermentazio. Hartzidura. Hartzidura. Eta egiten da gasa. Eta, bueno, da refresko bezala. Eta osasuntxua. Coca-Cola baino. Seguro, hori seguro baiet. Osasuna. Bueno, eta zure afiziotara bueltatuz, zuk hizkuntzarekin lotu izan duzu noizbait, hemen naturak asko hitz egiten du gure herriari buruz, hemengo naturak. Gure herriak hizkuntza bat ere badu. Lotu izan duzu hizkuntza zure lanbidearekin, naturarekin, argazkilaritzarekin, egin duzu zerbait ere? Bueno, bai, pixkat dentarik hemen goiturak, egon naiz argazkiak ateratzen ere bai, nire auzokidearen txerri hiltzean prestatu nuen pelikula txiki bat, bai, erakusten, nola egiten zen, justo hiltzen zenean, zirenean txerria, eta gero... Dena ikusten da dena, hasiera-hasieratik? Bai. Oiukak ere bai. Bai, horro da, baina, ni pentsatzen dut, araia jaten baduzu, hori da, nire etikan, horregatik hasi nintzen animaliak hiltzen. Niri ez zait gustatzen. Baina, araia jan nahi badut, pentsatu nuen, hil behar dituzu zure animaliak. Baina, ez da erosoa. Ez naiz hilzalea. Ez, inork ez du hori esan. Baina, nire etika da horrela. Bestela, zer. Eta hori. Eta aipatzen zenidan, orduan, adibidez zerri hiltzea bideotxoa egin zenuela. Bai. Zer gehiago egin duzu? Hori. Bai, joan gara. Bai. Egon nahizko hori. Hasi nintzen argazkiak ateratzen hemen 15 urteekin.
orduan, pues, lehen hasi nintzen animaliekin, pues, hori, txoriak, ez dakit zer, eta beste animaliak. Eta gero, pues, hori, ere bai jendeari ateratzen nizkion bai argazkiak. Eta, pues, hori, hemengo ohiturak nola biltzen zen lastoa, ez dakit, bueno. Jasoa daukazu argazkitan, hemengo... Bai, hemengo hartzaiak, pixka bat denetarik, bai. Izanen dituzu, ez dakit, milaka eta milaka argazki, Bai. Eta guk ikusi ditzakegu, edo ikusi dezakegu zure lan? Daukat liburu batzuk, bai? Nahi baduzue, begiratu. Bai, ikusi ditzakegu? Bai. Jake oneraturri garen? Bai, joango naiz momentu bat... Nahi duzu bezala? Hori bila, bale? Bai. Hemen dago zure joyita? Bai, batzuk. Dauzkat pila bat. Ostras, hemen... Hori, eskribaten naiz urtero azoka batzuetara. Bai. Saltzera nire argazkiak ere bai. Claro. Eta, norbaitek bere herria, nahi duzu zure herria panoramika batean eskatu hemen. Bai, eta bai. Eta zure... Mira, bai. Zure helbidea... Hori da. Begira, Gonzalo, lehenengoa euskaraz jarri duzu. Bai. Bigarrena gazteleraz. Bai. Baduzu zergatiren bat? Bueno, hemen gaudelako. Zure hemengo lehenengo hizkuntza euskara dela esan nintzen nuke? Normalean naiz, bai. Hombre, bali makizu albokoak ez dakiela, gazteleraz, baina bestela zure lehenengo hitza euskaraz da. Orain bai, hemen bai. Hemen, klaro, zu katalana hitz egiten zenuen berez? Bai, ere bai. Biak. Eta ze harreman mota ikusten duzu katalana eta euskararen artean? Bueno, historia antzekoa dugu, orduan badugu hori. Elkartzen gara horregatik. Arazo berdina izan baduzu, dituzu. Elkar ulertzeko errezagoa, ezta? Bai. Alkoholikos anonimos. Haze alderaketa egin didezu? Antzeko? Antzeko. Bueno, hori hor gelitzen da. Adibide bat ez da. Bale. Baina, bueno, edaten da asko. Baina, hemen adibidez oztopo asko ditugu euskararekin. Zergatik. Esan nahi dut, hizkuntzarekin, Nafarroan, badituzu trabak. Ez? Hemen agian Garraldan ez dakit, baina Iruñara jaten bazara, agian ez duzu harrera guztia euskaraz jasoko, ez osasun gintzan, ez administrazioan. Aurreratzen goaz, baina... Claro, hegoaldean ez da erreza ikasteko. Hori da. Katalunian horrelako egoerak gertatzen dira? Ez berdina da. Han ez dira, ez daude hain alkoholizatuak. Errestasuna, bueno, ez hainbeste, baina... Ez, baina alde horretan ezberdintasuna badago, ez? Oztopoetan esan nahi dut. Bai, beste bidea hartu genuen, bueno, beste errestasunak. Han hitz egiten da toki guztietan. Ja. Bai. Bagoaz, zure lana ikustera, Bai, zer bai. Eske hemengo, hau bai dala euskaraz hitz egitea argazkien bidez. Bai, ez? Hori da. Hori dakizu, hori da Luzaiden volanteak. Aste Santuan ospatzen da, eta, bueno, dantzatzen dute, eta, bueno. Eta hori da... Belar metak egiteko? Metak egiten, hori duela urte batzuk, hori da artesiagatik, basaten da, baztanera jaisten, dago portu bat, eta jaisten han zeuden hori metak prestatzen. Guzti hau hemengoa da, orduan, begira, ze paisaia. Hori da basakatua. Bai. Eta hori da, hemen, ondoan da, Horreagan. Horreagan bat zeuden batzuk, hemen ikusten dira ere bai. Hori da Horitz. Argazki hauek dira zuk nahi dituzulako edo enkarguz egindako argazkiak? Normalean da, nik egin, bueno. Zoazen lekura zoazela argazki makina alboan duzu. Bai. Gaur ere berandu helduko
dira, baina egon lasai helduko da ordua, orain egizulo. Lagun musu zuri, utzi dizkizun, utzi ditzazu. Argizpi guztiak itzaltzerako. Ongi dago argazkilaritzaren mundua gaur egun, ze, karo, gaur egun Aldatu da pila. asko, ez? Edo zeinek dauka Bai, mugikor bai. on bat, kamera on batekin ere bai, Bai. ez da gauza bera, Bai. baina zuei lanak entzeko moduko kontua bai. Bai, baina, bueno, ni daukat nire maila, uste dut, Claro. osea, adibidez ezkontza egiteko zaila da. Claro. Zaila da, eta egin dezakezu, bai. Baina gero, Ez, ezkontza bat, ez, baina esan nahi dut, gero argazkiak ongi ateratzeko, osea, Claro. elizan edo barruan ongi ateratzeko argazki edagitzer, egin esaten dut, bai, egin zu, baina Ja. ikusiko duzu, Ja. gero da, zaila dela. ja, Baina, bueno. argazki ni- onak. Zure zatia bilatu behar duzu, osea, Bai. baina aldatu da pila bat, lehen lana erresagoa zen. Orain zailagoa bilatzea, baina bueno, Bai, oraindik bai, bueno, moldatzen egon badago, naiz. moldatzen zara. Bai. Aposten naiz. Bai. Moldatzen zara ere bai musikarekin. Bai, zer nintzen... Euskal musika entzun izan duzu Pixka bat, bai, baina gehiago... Mikel Laboa bereziki, bai, izan zara Laboa zalea? bai. Baina euskal musika eske entzuten dut denetarik, euskal musika ere bai, baina musika etnikoa gustatzen zait ere bai, bossa nova, tango, ez dakitzera, Afrikako Hori musika. euskaraz ez daukagu. Tango euskaraz, bueno, nik egiten dut bertsio bat txori rumbaz. Kontuz zer esaten duzun, zeren orain natorni eta esanen dizut. Nola? Eta hori egin dizagukezu guri? Bueno, bai. Eh? Dantzatzen baduzu, bai. Nik edo norekin palmak dantzatu egiten behar baduzu. zoe, dantzatuko duzu nerekin? Baina preste gonen zineteke? Bai. Horlako bertsio bat Bai. guri oparitzeko? Venga, ba. Oparia bezala. Ba, entzunen dugu. Ni, rumba gustatzen zait pila bat eta probatu nuen hori egiteko bertsio bat. Bai. Txorien Claro, bertsio Laboa. bat. Claro. Orduan, a ber, nola ateratzen den. Egoak ebaki banizkion, nerea izango zen, ez zuen alde egingo. Baina horrela, etzen gehiago txoria izango. Baina horrela, etzen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Lolai, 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 lolai. Lolai, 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 lolai. Lolai, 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 lolai. Lai, lolai, lolai. Ze, grazia! Lolai, lolai! Bai, nasketa bat. Gonzalo, zuk nire zenbakia baduzu. Bai. Fijatu zaite nire WhatsAppean ze jartzen duen. Bale, Ba, geratuko dut. eske abesti honekin zer ikusia dauka. Nik bale. asko, bai, asko gustatzen zait abesti honen. Bai. Letra Da, bera iruditzen zait poesia, bizitzaren, bai, bizitzaren poesia. aldarri bat. Bai. Bai. Eskerrik asko, ze plazerra. Lolai, lolai. Hombre, Nik denetari. ez dakit txaloa egiten, ez dakit txaloaka aritzen. Eskertzeko bai, baino ez abestian zehar. Bueno, Ez zaitut lagundu. Beste batean igual. Ezin dut bukatu elkarrizketa, zurekin elkarrizketa eskari bat egin gabe.
A ber, Denei egiten dizuet eskari bat. eskariaren arabera, a ber. Ez, denei galdetzen dizuet zein den euskaraz gogokoen duzuen hitza, edo espresioa, edo esaldi bat, edo... Ni, eskaldunei bazilatzeko pixka bat, beti pues, bilatzen ditut hitz bereziak edo Bai. adibidez pues, animaliaren izenak edo... Claro, hori Anak esaten zuen bezala, ez da? Bai, Euskaltegiko bai. irakasleak. Beti biltzen zinela, Zirikatze, animali arraroen izenak eta... Edo galdetzen, bakizu zer den arrubioa? Arrubioa. Nik ere ez dakit. Ez? Lehen nola zen, Hartzidura, edo hartzitu, bai. hartzitu, orain? Arrubioa da salamandra, adibidez. Ara, eta nik ze jakin behar du salamandra. Salamandra ikusi bat ez dakit duzu, no? ikusi dudan Noizbait eta ikusi ez duzu, dakit. no? Bai, ikusi duzu salamandra. Seguraski bai, baina... Bai, horia eta beltza, hori. Ez dakit ikusi dudan nik, Ez? Ez. Arrubioa. Hemen eta arrunta hori- da. Arrubioa, bai. Eta hori da zure hitz gogokoena edo? Bueno, adibidez, beste abiak, esan, Bai, hori aipatu diazu. edo laratza, adibidez. Laratza. Hemen erabiltzen zen hitz hori. Eta laratza da, sorginen laratza da. Kate hori, zuaren gainean Zugajuan, jartzen duzun hori katea, da lapikoa jartzeko, Horri deitzen zaio laratza. laratza, bai. Hitz polita da ere, bai, Bai, Laratza. polita da, bai. Batekin geldituko gara, eta bat idaztea eskatuko dizut. Zuk aukeratzen duzun hori, idatzi eta guk jaso egiten dugu. Agian hemen. Bai? Bai, Duzun bezala. venga. Astiro, astiro, pasoa dantzan dator, hasi da jasotzen aizea lurretik, ostoak dantzan noiz aireratuko, noiz egan egingo. Bibiozati utzi dizkizut, jantzi ditzazu. Ostoin guztiak erortzeako. Udazkena eusteko. Hemen gaude ezkutatu da, Gonzalo. Hemen ez gaitu Aterpean. inork ikusten. Hori da. Hemen gaude nahi duguna egiteko... Eta hori da, Kataluniako tomate Esan mota behar bat. nizun, ze hau da oso... Hori da, pamtumakat egiteko. Da mota bat oso ona, tumakat da panja. De colgar, tomate de colgar. Ah, Eta hori irauten dira bai, negu osoa, bai. Ah, bai. Zintzilikatuak, bai. Eta hemen egutegian gehiago. Eta gero, pantumakat egiteko, eta gero beste tomateak. Bai, usteak. Aurten izan ditut, arazo batzuk landare zorriekin, Ah, bai, landare zorriak dira pulgones. bai. Eta egon naiz pues, tratatzen, no esaten da, jabon potasikorekin, eta bueno, gutxi gora bera, Libratu dituzu, bai, ez? ez dera bat, baina bueno, bai, nahiko ongi. Buah. Karo, igual zuri telefonoz deitu eta non dago, ez diazu telefono hartzen? Pues zure munduan, hemen, zure baratzean, Bai. zure... Probatu nahi duzu, gero? La, letxe. Ja, pintxo bat egiteko, tomate pintxo bat. Tomate pintxo. Gonzalo, Bai, goiza osoa pasatut zurekin. Eta Ia, bai. hasieran deskubritu dut pertsona bat, orain beste bat ari naiz deskubritzen. Bizixago, Bai, musika jotzen, ja, hori da. bai. Zirikatzailea, bai, pixka bat. Bai. baina placer hutsa, zu bezalako pertsona Berdin. bat ezagutzea. Berdin, nahi duzuenean. Bai, Duzue dena, etxea eta barazkiak hemen. ateak zabaldu dizkiguzu, Bai. baino zabal, bai, eh? bai.
Orain itxi egin barko ditugu hemengoak. Bai, pixka bat, txiko hemen Geldituko gara egoteko negutegian. neguan, negutegia Utziko da. ditugu Ander eta Zoe hor, Hori da. agurtuko gara. Agur eta nahi baduzu sartu gero. Baina gero, gu gagoaz. Tomatina festa egiteko hemen. Mila esker, Gonzalo. Berdin. Aio. Bueno, agur, txiko gu. Io! Nola izten dugu? Gora. Gora? Ah, gora. Sí, gora. Hemendik. Bai, barkatu. Ah, hemendik. Aio! Danilo nago esnatzeak baina lo zuaitzak biuzten ari dire honetan dena lasai dago heldu da ordua nire